Iruña naiz, Iruñakoa betidanik, eta nire etxean ni uste dut artista bat badagoela. Banago dantza mundua, baina nire batzutan egonen naiz ere film moduan dantzari eta ere batzutan grabazioak ere egite ditut, orduan banago pixka bat mundu asko hartzen, eta niri gustatzen zaidana da dena nahastea, eta disiplina desberdinekin nola kreazioak egin daiteken eta nola gauza oso politak eta oso interesgarriak atera daiteke. Nik txikitatik dantzatu egin dut, edo mugitu egin naiz. Baina esan naiteke 13 urteekin joan nintzen akademia batera eta hortan dantza munduan sartu nintzen, hiriko dantzan, hip-hopa, popin, lockin, eta hortik lagun bat egin nuen, eta elkarrekin egin genuen kreazio batzuk, baina show moduan, koreografikoak, eta gero festival batzuetan, fan dance, break on stage, eta horrelakoetan joan ginen. Eta ere lagun honekin joan nintzen nire lehenengo freestyle kompetizio batera. Eta gustoko izan nuen mundu hori, eta jarraitu nuen. Eta ensaiatzen eta hola, ere beste kompetizio batzuetara joan nintzen. Eta irabaztea, irabaz egin nuen txapelketak, eta batzutan niretzat zen oso arraroa, oso 16 urteekin irabaztea oso arraroa egiten zitzaidan, baina ere oso gustora hartzen nuen opari horiek nire lanarengatik atzean dagoena. Eta hortik, breaken ere, breakdance sartu nintzen, nire laguna sartu zidan sala batera eta bertan zauden b-boy taldeak, eta ikusi nuen, eta niri askotan gustatzen zait nola gorputza, zen muga daukan gorputza, puntu batera edo bestera, eta sartu nintzen breakdance sartzen eta gustatu zitzaidan, eta hortik aurrera nire beste lagun bat egin nuen, Rafa itzenekoa, eta honek denborarekin sortu genuen Riart Company. Every day spent with a demon in your brain giving chase. Stop for breath. When you're ready to wake up, you're going to wake up. And if you're not ready, you're going to stay pretending that you're just a poor little me. Try and imagine what it will be like to go to sleep and never wake up. And if you think long enough about that, something will happen to you. You will find out, among other things, the next question. What was it like to wake up after having never gone to sleep? So, if you awaken from this illusion and you understand that black implies white, self implies others, life implies death, or shall I say, death implies life, you can fear yourself, not as a stranger in the world, not as something here on probation, not as something that has arrived here by fluke, but you can begin to feel your own existence. Niri asko gustatzen zaidana da izatea nire buruan kritiko pentsamendu bat, hau ezin da. Pentsamendu horik alde batera nahi dut utzi eta frogatu. Behar bada zertxo bait ongeterako da eta beste gauza batzuk ez, baina niri gustatzen zaidana da asko prozesua, nola niretzat
goxea izan dateke eta nola nahastu da frogak egiten, laboratorio gisa bezala da. A ber, hau eta hau, hau gustatzen zait, venga berriro. Eta gero beste leku batetik eta hola. Eta bueno, grabatu asko nire prozesua. Managola sala batean, jartzen naiz mugikorra, dantzatzen dut, gero hartzen dut, ikusten dut guztia eta hartzen dut nahi dudana, eta gero behar bada edo konposizioak egiten ditut, edo bakarrik hartzen ditut mugimenduak eta kritu. Nire Rafa laguna, berak egiten du parkour urte askotik aurrera, eta bueno, izan zidan nahi baduzu, eta gustatzen bai zaizu, etorri egun batean ikusten duzu, frogatu, eta bueno, gustatu zitzaidan eta hortik aurrera baina oso urte gutxi banago parkour munduan, gustatzen zait, baina nire ikusten dudana da, orain badago neska gehiago, baina hementxe ez daude neska asko eta orduan ez duzu modelu gisa inork. Bai badauzu gizonak eta badaude, baina ez daude neska bakarra eta zen duzu, baina neskak ez daude, ezin dute egin hau edo. Pentsatzen duzu gauza asko, baina niri gustatzen zait arkitektura gisa erabiltzen dezakezulako ia nahi duzun moduan, baina da pixka bat niretzat ere artistikoa, ez da bakarrik deportiboa eta nola egiten duzun gauza hauek. Riar badaukagu ere pieza bat dela izenekoa Enko. Eta Enko egiten duguna da parkour, kontemporaneoa eta hiriko dantzak nahasten ditugu eta egiten dugu pieza bat dela 15 minutukoa. Eta hor bertan hitz egiten dugu erresilientziari buruzko gaiak. Eta bertan parkour disiplina erabiltzen dugu ere gauzak esateko, ez bakarrik zer salto edo nola igo den edo eta gauza hauek. Eta nahasketa modua frogatzea. Pos hau, behar bat hau, eta parkour mugimendu bat eta barik mugimendua, ia berdinak dira. Zergatik ez saiatu nola lantzen eta nola elkar jartzen. Nire ustez, dantza egin dezakeena da mezuak ematea. Baina kontuan izan behar du dantzariak edo artistak badagoela jendea ikusten. Ez da bakarrik nik egin nahi dudana gustora daukalako eta berai ikusiko dute nire prozesua delako, ez, baizik eta kontuan izan badagoela jendea ikusten eta beraientzat egiten ari zarela zertxo bait. Eta orduan, hau kontuan izaten baduzu eta egiten baduzu zure arimarekin eta honestitate handiarekin, nire ustez egin dezakezuna da gauza piloak. Mezuak eman, emozioak zalerastu edo mugimendu zertxo bait, baina barruan egin dezakezu jendeari. Eta orduan niretzat ruido hori egitea batzutan nahikoa da. Esango dut, nire momentu txarrena izan zen, kontuan izatea nik dantzatu nahi nuela eta ni artista nahi nuela izan. Eta egon nintzen urte askotan,
Dantzatzen nuen mainanez. Eta orduan, niretzat zaila izan zen prozesua, negolako bakarrik, ez nituen jendea nirekin dantzatzea edo ikustea hau ere lan egin dezaket dantzari buruz. Eta orduan, Rafa ezagutu nuen, baina Rafak lagundu zidan prozesu hontan, pixka bat fuerteago egotea nire burua ere. Eta, arrakasta handiarekin, oraintxe nago momentu honetan, eta pozik nago. Saiatu nahi dut proiektu gehiagotan egotea, beste jendeko proiektuak eta baita nire proiektuak. Egin nahi dut ere, behar bada, erresidentzia gehiago, proiektu landuak eta pixka bat errekurtso gehiagoekin, batzutan zaila delako prozesu hauetan sartzea. Eta ere asozazioarekin edo Riad konpainiarekin proiektu hauek eramatea beste festival batzuetan, baina baita ere gazteriari. Nik uste dut gazteria batzuetan badagoela apartatua, eta uste dute ezin dela zer egin, beraiek beste gauza batzuek nahi dutelako, baina nire ustez beraiek ere nahi dute edo batzuetan badute mezu bat edo zerbait esan nahi dute eta ez dute tokirik. Orduan nik uste dut proiektu hauek behar bada parkurrekin edo beste espezialitate batzuekin hartzea gazte hauek eta ikustea badagoela gauza gehiago eta batzuk behar bada nahi dute ere parkurekin edo dantzaria izan edo ezakit. Parkur komunitatea hemen handia da ezberdina break komunitatea baino, eta hemen ikusten dut nola desberdina da. Parkur taldea denak ezagutzen dira, lagunak dira, ere elkar geratzen dira zertxo bait egiteko, eta ere joten dira batzutan ere ezakit nola viaje moduan, joten gara onuntz eta ezakit piknik moduan edo horrelako gauzak egiten dute, eta orduan nire ustez erraza da ere komunitatea mantentzea. Ezagutzen diralako, ezagutu nahi dutelako beste pertsonek. Ere gertatzen dena da, niretzat, ni neska bakarra naiz hemen, eta batzutan ezakite, mutil gazteagoak ezakite nola elkarrezketa egin emakume batekin, eta orduan da nola. Eta orduan nola zen da. A ber, naiz, zu bezala, zure lagun bezala naiz, ez naiz oso desberdina. Eta orduan batzutan izan zen, urte pasata izan zen zaila nizartzea, hitz egin nahi dudalako edo esan nahi dut, nola egiten da, eta managoen horrela, bale, inork ez duzete zen, ok. Eta orduan zaila zen. Ez zegoen nire laguna Rafa edo Carlos edo Junior, badaukadala ere, hor daude komunitatean, zaila zen besteekin gauzak egitea. Baina orain ez, nire ustez orain nago sartuta, eta beraiekin entrenatzen dut oso ongi eta primeran eta gustora. That is something that has arrived here by fluke. But you can begin to feel your own existence as absolutely fundamental. And that is what you wanted, what you really wanted, to return to the body when you were born. What you are basically, deep down, far in, is simply the fabric and structure of existence itself. Stay out of clutches mediocrity and reinvent your life because you must. It is your life and its story, and the present belongs only to you.
rise. Ban Lorea naiz, txantreakoa, eta sare elkartean lan egiten dut. Eta ezakit, hori da nire bizitza, pixkat orokorrean. Irribarre egiten du. Irribarre egiten dut, menos mal. Bai, ni ozpinagoa naiz. Eta hori interesgarria izan da, antzerkirako. Bale, sare gobernuz kanpoko erakunde bat da, eta... urtero gauzak aldatze ditugu, aktibitate ezberdinak egite ditugu, pasan urtean izan zen bat antzerkia, baina tailerrak emate ditugu, standak jartze ditugu, baita ere sare sozialetan gaude, podcastak egiten, Instagramen, gaztekin lan egiten, horrela pixkatxo bat, osasun sexuala eta sexualitatea zabaltzen, eta baita ere giba eta GTI-en prebentzioa ere horretan lan egiten. Beira, nik uste antzezlanarekin lotuta ahotsa ematea, eta ez dakigun sozialki ez dakigun gauzak mahai gainean jartzea. Modu batera edo bestera, baina gauza hori buruz informalki hitz egitea, errealitatea hartzen eta zuri zaplasteko baten bidez, ez zaplasteko fisiko bat, bale? Baina hori pixkat betaurrekoak jartzen errealitatetik. Adibidez, drogei buruz hitz egiten badugu, beti esaten dugu. Ez dizugu esango ez drogarik ez hartu, oso txarrak dira, ez. Egingo duzu nahi duzuna. Orduan, guk enbati ditugu, edo izkizugu erraminta hauek, jakiteko zer diren, nola reakzionatzen duten, eta bar, zuk jakiteko zer kontsumitzen ari zaren. Bai, bada. Horrekin batera, gaur egun gizarte honetan jendeak geroz eta harreman gehiago ditu, mota guztitakoak. Eta interesgarriagoa da, jendeak heziketa jasotzea. Eta prebentzioa, adibidez, baita ere, sexu oralan. Zakil bati, sexu orala egiterakoan, gehiengoak ez dugu preservatiboa erabiltzen. Orduan, zer egin dezakezu, hainbesteko arriskoa ez izateko. Hori, eske errealitatetik. Zer bestela, ez, preservatiboa jarria. Bai, noski baietz, baina zaintzatik eta ez arriskutik eta beldurretik. 1000 proiektu dauzkagu, 6 pertsona gara, eta adibidez urte honetan ezin dugu antzezlana egin, edo nik ezin dut antzezlana egin, ez naizelako iristen. Baino, beti prest gaude haratago joateko. Urte honetan aterako dugu libreto bat, dituko la Kama Sutra, desgenitalizatzen, gorputza ere lantzen, desira, eta lau tematika. Lehenik eta bain elkar ezagutu ginuen, Iruinkokoa izeneko, Iruineko inauteri euskaldunetan, eta, ez dakit, elkarri jatorrak iruditu ginen. Bai. Gero, ez dakit, hilabete batzu ez ginen elkarrekin solastu, eta gero, zu torri zinen. Bai. Eski, ni banengoen ikasten gizarteratzea hezkuntza eskolan, eta praktikak saren egiten. Orduan, ekimen bat egin behar genuen, eta pentsatu nuen antzerki bat, ezakitze, eta eske ilun bera gertu zen. Eta hor hasi ginen antzerkia prestatzen. Hoize. Bai,
Hasiera batean, bueno, gaia oso emankorra da. Badu jendearen beldurrak. Txiste beltzak egiteko aukera, heriotza, ez dakit, maitasuna, gai unibersalak ditugu. Eta, bueno, pixko bat Loreak saretik informazio hartu zuen zenolako iritziak zituen jendeak, gibari buruzkoak, eta, bueno, gaixotasun sexuali buruzkoak, zenolako pedradak zituen jendeak, ze beldurrak, ze mito dauden. Hortik, eszena txikiak sortzen hasi ginen, igual, elkarrizketak, edo musika aparatu eta hortik abertze bururatzen zaigun. Sketch batzuk sortu zitzaizkigun, bereizita zeudenak, batzutan elkarrekin zentzu sobera zutenak. Orduan, bigarren pausu bezala, sketch horiei ardatz bat ematea izan zen. Eta hor bai, ez dakit, intelektualagoa izan zen lana, eta pentsatzen ibili ginen, eta azkenan, erabaki ginen bi virus izanen zirela. Bi gibeko virus, beren historioa kontatzen. Eta hori hasi ginen... mofatzen, pila bat. Bai, mofatzen, klaro, baietz. Gibari hori da. They don't give a fuck. Eta, bueno, hor zeuden sketchak pixko bat moldatu genituen ardatzera lotzeko, geratzen ziren hutsuneak sketch berriekin sortu genituen, musika egon da beti hor, izan ere antzerkiaren parte bat baino gehiago aski musikala da. Eta beti hori, beti egin eta desegin, nola ibili ginen. Bai, jendearen iritziekin, gure pedradekin, egun horietan zegoen giroarekin, COVID-aren restrikzioak altxatzen hasiak ziren, orduan horrekin ere gizarteaz irri egiteko aukerak genituen. COVID-aren kontuarekin, Ukrainiako gerra hasia zen, orduan, orduko egoerarekin ere lotzen genituen txisteak eta gauzak, eta bai. Baina dena da, egin eta desegin lanketa bat, eta dena prest ikuste duzularik, eta ardatza eta dena dago, huartzen zara, laugarren eszena, bosgarrenarekin ez dela ongi lotzen, eta benga, hau aldatzera eta hemen, eta azkeneko aldian transizioak landu genituen. Eszena batetik bertzerako transizioak garbitzeko lanak egin genituen. Eta gure laguna Pablo Kaineteri eskatu genion, pare bat aldiz etortzeko, zuzendari lana egiteko kanpotik. Izan ere, hori, ni ibili naiz pixko bat aktore zuzendari bezala, eta zu aktore, baino barnetik zuzentzea ez da, kanpotik zuzentzea bezain eraginkorra. Bai, azkenean, ere, norbait ikustea kanpotik ea ulertzen den, ea ulertzen den. Bai, hori da. Eta zenolako inpaktua dauka beste pertsonengan. Bai. Eske, baino gehiago etorri zen ikustera, ez? Bai. Eta baita ere, ikusten genuen, hilabeteak pasatzen ziren. Eta gauzak aldatzen zijoan. Orduan, igual, olioarena... Adibidez, nola olioa pilo bat garestitu zen, hori hasieran irringarria zen, grazia egiten zuen. Baina gero hori pasatua zen eta guztiz txiste arkeologikoa bihurtu zen. Eta hori aldatu behar izan zen, eta gauza berriak sortu eta egoera berriekin. Baina ere, guai izan zen hasierakoa informazio guztia pilatzea, ze badaude gauza, beririkoak direla. Eske katuarena. Beri komentatu bada. Audio bat dago, esaten duena, eske si me araña un gato con sida, puedo tener sida. Me puedo morir. Bai. Eta hori, galdetu zuten, eta esan zuten, eske audioak eta guzti beririkoak dira. Bertze audio bat erraten duena, hori, persona batek komentatua, medikuari komentatua. Andaba por un barrio conflictivo y me tragué... marginal. En un barrio marginal y me tragué un mosquito.
puedo tener el VIH. Bai. Ostia. Bai. Buah. Gauza hortik ateratzeko. Bai. Eta gero ere, ostia, ikuste duzu jendeak kriston beldurra duela eta oraindik ez dakiela gibari buruz. Ze orain dela gutxi gainera, trabajando en positibo egin zuen lanketa bat, alkilatzen zutela pixu bat, eta jendea joten zen, eta, bueno, supero ondo, no seke, eta tal, bai. Eta pixuan zegoena esaten zuen, bueno, giba daukat, baino, sin más, esto importa, ez, ez. Eta gero jendeak ez zuen deitzen, ez zuen erantzuten, ez zuen... pues por compartir cubiertos. Bai. Ba... Antzezlan honen arazoa da, bi tokitan egon garela. Gero arazoak egon zirelako eta ja ez da gehiago mugitu momentu honetan. Baino erantzuna bikaina. Bai. Jendeak negarra egin zuen. Sonrisas y lágrimas. Bai. Eta baita ere, gibadun pertsonak joan ziren ikusteko, eta, ostia, unkitu ziren pila bat. Bai, humore beltza pila bat du eta iduridu ez zuela arazorik ekarri. Ongi funtzionatzen zuen, ez dakit. Claro, antzerki egin ondoren, bai badagoela ondorio bat, esanez, dakize, eta... Bai, maiz nabaritzen da humorea ze helbururekin egiten duzun. Eta helburua, hori, maitasunetik egina baldin badago, nik uste dut, funtzionatzen duela. Hoxe, eske niretzat antzerkia egitea edo paiazaren egitea baita ere nire barne umea ateratzea da. Eta niri pasa zitzaidan antzeslana entsaiatzerakoan eta bar, bueno, justo denboraldi horretan estres izugarria neukan eta oroitzen dudan gauza ia bakarrak entxegoak dira, antzerki entxegoak. Eta hori, ostia, eske bada momentua eta hor... Bai. Beste pertsona bat zara, baina ateratze duzu zurea ere, osea, ez dakit, bai. Bueno, eta agian antzerkiak laguntzen du, momentuen batean haserre baldin bazaude eta jendearekin gaizki portatzen ari baldin bazara, kontzienteago izatera, nola nago, zer ari naiz egiten bertzei. Eta emozioak adieraziz, modu batean, emozioak razionalizatzen dituzu. Eta ikasten duzu pixko bat horiek gehiago kontrolatzen eta modu egokian kanalizatzen. Antzerkiari dagokionez, montatuta dagoenez, nahiz eta pixko bat erdolildua egonen den, seguraski, ongi egonen litzateke berriz egitea. Eta, bueno, hor, nire laguna Lorea arranguratuta dago lanarekin, lanez gainezka. Ezin du gehiago. Eta ezin du. Baina, ez dakit, ikusten nagoen norbaiteko balin badu, kontaktua, bai, kontakta ezala, interesgarria da, bai, berriz egin nahiko genuke. Ez oraintxe bertan, baina bai. Eta sareren aldetik nik ez dakit. Sareren aldetik, nik entzun duenan erabera, bai jendeak nahi duela berriz egitea, baina ikusten nagoen ez, esaten du, bueno, calma, baina, ostia, joan zirenak eta ikusi zutenak, esate dute, eske oso hunkigarria da. Eta oso potentea, ze, joder, gibari buruz hitz egitea, hori, estigmatik, humoretik... Bai, nik erran behar dut, adiez, igual ez naiz oso sensiblea ez dakit, baina antzerkiren bat ikusi dudalarik eta argi geratzen denean helburua dela jendeari negar eginaraztea ez da lortzen, nirekin ez dute lortzen. Sobera, ez dakit, iluntasun batera sartzen delakoz eta enbuduaren hori egiten du, lana egiten du. Ordea, humoretik, bapatean, pim, errealitate izpi bat sartzen balin baduzu. Nik uste batzutan hori bai dela suntxigarria, eta hor egiten zuen jendeak negar ez dakit. Hori zen antzerkiak zuen gauza egon bat, bai, pensatzen dut. Bai. Gureak eta, bueno, bertze haun izan zerkik, bai.
hitz bat batean, umorearen erdian, dena hankaz goiti ipatzen du. Bai. Edo objektu bat, klak, segundu batzuk, ja. Eta iruditzen zait, 1000 aldiz eraginkorragoa dela, denbora guztian, ibiltza baino. Pentsatzen dut.